Gure aurkezpena asko ondarian inguruan izango da, hori azalduko dugu zehatzago zein den. Asko ondaria gure kasuan Oiartzuera da, gure Oiartzuera kultura. Eta Oiartzuera lantzen hasi ginen, ondela 7 urte, aurretik egin ziren gauzak, baina ondariak hiltzen eta hasi ginen ondela 7 urte, eta oaina egabeio ja pentsatzen nola edatu eta nola zabaldu eta nola eman horrei irtenbidea. Orduan, ikusten zuten bezala barne mailan, kulturren bertan, kultura euskaltzen bilgunean, iten dugu lanketa, minoia kanpo mailan hasi ga lanketa desberdinak iten. Orduan jongo da, pixkanak azaltzen. Mana. Kulturek askoa. Motz-motzin kultur pixka esplikatzea zer den, Oiartzungo euskaltzalean bilgunea da, eta bertan daude bai egitasmo diferentik eta talde diferentik. Egitasmoa dagokionez batetik handakago padriategi, eta bezala Oiartzunen badugu, gero euskara elkartera egitasmoa, eta baita merkataritzan eta ostalaritzan euskaran erabilera erakotzeko egitasmoa, eta gero auzkoan garia lantzen duen Oiartzuaren baitan. Eta taldiai dagokionez, kultur osatzen dute bai Euskal Herrian euskarazek, euskaran itotiak, AEK, Oiartzun irratia, eta gero ere bai norbanakoak osatzen dute taldia. Eta gero kultur ere, urtean zehar ekimen zehatzak egiten du, adibidez Santo Tomas inguraiek amatxerri eguna, liburu eta diskazoka, eta beste hainbat ekintza. Eta Oiartzueran lanketa dagokionez, dula 2 hilabetera hasi ginen, 2 astetik behin talde mailan Oiartzungo hitz bat proposatzen, ez? Orduan, lehenengo hastean adiez ingenon, ondo hitza gure eztegitik borratuko dugu eta ongi sartuko dugu. Tola, 2 aste genitun, gure artean, entzuten genion ondoko ondo esaten, ez ongi erabilita, pizkanaka, hitz berriak sartzen, da hori barne mailan. Pentsatzen ondo dugula jorrastu duk izan behar dugula ere du, ez? Basi behar dugula pixka eta kultura horiek bultzatzen, herritarrak behazteko tasi dira, Kanpo mailan, dakandu batetik Oiartzuaren baitan egitasmoa. Zer den Oiartzuaren baitan? Herriko auzko ondaria eta ondare historikoa berare jaso duen egitasmo bat. Tresna nagusia web orrialde bat da, gaur jarri nahi hau da, ez dugu lortu orduan ekarritxu gugolako irudi pantaiazko olako batzuk. Web orrian bertan, azalduko ditugu esparru diferentik iztunak, gaia pasartiak, iztegia nolakoa den, toponimia. Web orrian bertan daude, herriko egituari, intako elkarrezketa diferentiak osatzen dute gure ondaria. Ondari 99 herritar grabatuko genitun, eta lehen hor, zain hau, grazia egin hau, kontxik esan duenean, dudak esan dutela, bere euskara porria da, ez da? Baztematan izentzungo genuen hoi, gure herriko helduan gara grabatzea, berain etxeta, eta esan, bere euskara grabatu bertzuta? Ez dela gutxi esten duten bere engurua, eta so identifikatu zentzioen zaila esan, ondari 99 herritar grabatu genitun, hemen ikusten dute azterrenda luzia da, bakotxean datuak dugu, eta goiak klikatzen dugunin pertsona horren izenean, azaltzen da bere fitxa biografikoa edo, Maria Jesusen 1000 urdan piletan ikusi lezute, horako datu batzu bat, ez ere ez auzotakoa den, guratzeko oso garrantzitsua da, ze horretan jaio zen, bizi guztian Oiartzunen bizi izan duen edo ez, horako datu batzu. Gai aldetik gai pilaten inguruan hitz egiten dute iztunak, mendo puxka bat, minio esketzin gaitzen. Ez da izten gai din, minio izugarria, eta web horrian bertan sailkatua, orduan aukera dakaztu baita ere, hizkuntza ondariaz gain, ondari historiko bat informazioa aurkitu nahi zunin, nola zien, herriko festak, ezkartizte horretan, sartzen zat, kultura, festak, eta bilatzeko sistema oso ereska, interesgarria. Elkarrezketak daude pasartetan banatuak, iztumako txartu elkarrezketa diferentiak, eta elkarrezketa daude 5 minutuko, 3 minutuko, 2 minutuko pasartetan banatuak gaika. Hor, ikusten zute. Eta geho, intugu elkarrezketa horiek denak transkribatzen nahi ga, eta transkribatzeta horiek subtitulo modu nola karaoke estiluan azaltzen dira izutunak izaten hasten dinean. Orduan badakazuk ere entzuteko, irakurtzeko baita ere, eta geho, transkribatzeta horietatik
hartzen dugu gutzako interesgarriak dien hitzak eta esapideak eta aditzak eta horrekin osatzen gara hiztegia bea. Orduan, funtsian daude herritarran grabazioak eta hortik ateratzen dugu ondare historikoa eta baita hizkuntza ondaria. Hiztegia beak, itxura daka gutxi gora bera, hau ez dut esan, web horrian, sartzen bat mazazte web horrira gehola, interesatzen mazaizutero, gauza batzuk argitaratu hau beste gauza batzuk handik ezkusten ez daude argitaratuak. Elkarrezketa guztiak haitu daitezken, nio adiez hiztegian, hondik arrezen da sartu. Eta hau izango litzake itxura. Hor, ikusten zuten lehenengo goikozean, hortan daka aukera, letraka aurkitzok gaitzak, edo bestela bilaketa sistema hor dago, ez da sartu eta nahizun aurkitzeko. Bigarren argazkian ikusten zute, abere eta zerrenda hortan, hori izango litzake han zerrenda, sartzen da, eta zerrenda jazaltzen da, eta godakazu aukera sartzeko hitz konkretu batean, eta horrek eraman etzaki beste pantalla batea, eta oaindik arezto osatua, osamendo sarrera, batuan nola den, gazteleraz nola den, zer den, izena den, aditza den eta beste. Gau asmoa geho, gauza gehiago jartzeko asinonimoak, antonimoak, Lako goza gehiago, minio nahi gutxi gora bera egiten, ogain arteina dona dena berdin, maila berdinian jartzen, hortik aurrea, garatzen joteko. Eta bai, guk hartzen dugu hitzak hiztune pasartetatik. Orduan geho, aukera ematen du sistemak, zuk bilatzen zurian hiztegian hitz bat, adibide gisa, aipamena ikusi, ikusten zute hor, klikatzen zu da joten da bideoa zuzenean, eta dakazu aukera entzuteko. Zunan behar nola esaten du hitzoi, edo esapideoi, edo. Aditzakin baitare, aditz taula osatzen nahi ga, aditzare asko esaten zaigulako, bai arruta eta bai itanua baitare, eta horre aiga pixkanaka lanin. Eta baitare toponimia mapa bat ere osatu dugu. Bai, iztunek esaten dutenetatik eta oiartzeko liburutan eta jasua donetetik mapa bat baitare osatzen nahi ga. Hoxe, Oiartzu erremetan nahi dagokiona askara azaldua du horriai, lasai argitaratzen dugu nien, enteratuko zazter, eta gonbidatuko zaituzte dugu dena, batu ezberea. Badugu beste talde bat, oiartzuera lantzen dula, eta hau da euskera nitotiak. Osan bezala euskera nitotiak kulturen barrenian do, eta talde honen helburua da gaztian artean, oiartzungo gaztian artean, oiartzuera indartzea edo sustatzea. Eta, aipatuko dut gukintzugun ekimen diferentiak, batetik hasi ginen tabernetan kortxo moduko bat jartzen, bertan oiartzungo bost hitz jartzen genituen, hilabetero eta hilabetero aldatzen zuten ginen. Hoi ondu zen urte pare bat ez rola, eta bukatu genuen horrekin. Gero ere bai, herrian ekimen diferentik dozten indo kartelako pankarta bere jarri izan dugu, esaldi jakin, hau mozkorra dakazuna eta ze mozkorra eta ez kristonatxura, holako zeakin kartulinak edo pankartakin izan dugu, eta gero dula gutxi hasi ginen Oiartzun irratian lehiaketa egiten da eguardiro, eta hastian behin lehiaketan tartean egiten dugu elkarrizketa bat grabatzen dugu, eta hitz bat edo bukaeran euskara batuan dona, eta entzuliak inbarute asmatu hori Oiartzunen nola esaten den. Arrakasta bastante ikutzen nahi da, zenbat hilabete ez asko, 3 hilabetero lan, arrakasta handia daukitzen, eta bero herriko bi ikastetxeetako euskara taldeak inde bai harremana lantzen do saiatzen nahi ga, batik bantza hortzari ikastolakoekin lortu dugu, adibidez Kortxuana gaiek ikastolan dehitzuten, bost hitz kaleratzen jartzen zituzten kortxotan, ikastolan bertan, eta gero irratiko tarte hortan, ja behaiek asitia elkarrizketa horiek behaiek asmatu eta behaiek grabatzen irratian bertan. Azkenean euskalgintzakin, herriko euskalgintzakin, harremanare sendotzeko. Eta bukatzeko, Oiartzura taldea. Oiartzura taldea da, herriko herritar batzuk eta Oiartzura Maitaneko koordinatzaileak, etorritako kide batzuk eta udaleko zinegotziak osatzen dugun taldetxo bat, eta helburua noski Oiartzuera zabaltzea. Zertik, hau talde hau aspaldikoa da, baina batez ere azken 2 urtetan nahiago indar berezia ematen Oiartzuren nintzenean
EBPN, euskara bizi horitzeko plan nagusia. Konturatu ginealako esparru gehienetan, denetan esatetikan, azaltzen zela Oiartzuera lantzeko premia. Badakagu web orrialde bat, biltzen duna pixkat zera ondaria eta zabaltzen duna baita ere, inon egin ditu tresna gehiago iristeko, eta web orri behan bidezua lehiatzen ez ginen tokita. Orduan, numatetik hasteko, hasi ginen, gure helburutakoa da Oiartzuera idatziz jasotzea. Nola idatzi behar da Oiartzuera eta ahoz lantziaz gain idatziz begantzia. Nola ikusten genuen lan bat zela, ikaragarria, ez gai, hau 5 urte Oiartzuera nola idatzi erabakitzai, orduan hasiko gaia pixkat. Gutxinen jendean gan kontzientzioi sortzen, zertik Oiartzuera bultzatu behar dugun, zertik ez, nun bai, nun ez, eztabaida horiek sortzen. Orduan zinen motivazio saioak iten, herriko elkarte diferentetan, haurreskolan, eskolan, ikastolan, janongelako begiraleakin, autobusetakoakin, eskola kiroletako begiraliekin, antzerkitaliakin, hasi ginen pixkat, motivazio saio batzuk ematen, txipa pixkat aldatzeko, eta Oiartzuera inguruan hausnartzen hasteko udalekutako begiraleakin adibidez, udalekutan nola sustatu Oiartzuera, nola bultzatu. Olako ronda tinta geho, ikusi dugu beharra material pertsonalizatua sortzen hasteko, adibidez, haurreskoletan eskatu digute, Oiartzunen kanpoko irakasleak eta hezitzaileak daudenez, adibidez, ipuinak Oiartzueraz idaztia. Nola ez dakigu nola idazten Oiartzueraz, iken nahi gana da, irratian grabatu, ahotxe, ipuinak Oiartzueraz, eta gure helburua iraietik aurrera, hastia beraiek geletan eta puñoiek jartzen, aurrak entzuteko, eta hiztegiak eta ratziaz gain gure proiektu haundioetako bat da, mahai jolasa ateratzea, Oiartzueraz mahai jolas bat. Bergaran Eibarren ateratzen, Eibarkoak intzuten mahai jolasa, eta gure asmoa da, hasieran bertxillo elektronikoa, ordenadorian zeratzea, eta goia espatxe egoerak uzten dunean ateratzea mahai jolasa beha. Eta, galderak bakarrik, komentatu pixka bat taldean nola egitaratua dago, zenbat persona zaudete, zenbatetan elkartzen zaudete. Talde guztia? Bueno, gutxi gara bera. Txurtxurren, ez da gana egia esan. Argazkilean. Argazkilean. Txurtxurren irratian daude 3 adibidez, Koarriatekin 4, Euskal Anitokiak eta EH-ek sortzen duten taldean 10 inguru izango da. Norbanakoak bat, bi, momentuz. Egitasmoak, 3 egitasmoak dugu, egitasmoako txinangile bat. Eta AEK-an 4, eta izan eskapatzen. Bi hastian bebiltzen da. Zenbat urtean ematen duzu, Txurtxurrek aurten 10 urte. Pasaden urtean 10 urte. Bakoitza bere martxa seitzen du, eta denak biltzen da bi hastian behin. Bi hastian behin, taldeako txiko ordezkaria biltzen da. Eta gehoia... Oiartzuaren baitan egitasmoa behar da, Txurtxurren egitasmoa, langile bakarra daka, orduan horretik igual da emantxo dekorataren. Eta Oiartzuera taldean 6 lagun edo biltzen da. Ez dut aipatu leheno gaixo zinegotziak, Euskararen iketutako ordezkaria, Oiartzuaren baitaneko ordezkaria, eta ikastetxe bateko ordezkaria baita ere, etortzen da. Beraien barne plana Oiartzuaren inguruan, eta pixkat bideak konpartitzeko, eta maiztasuna Oiartzuera taldeana, pixkat segun baita ere nola gaiak jamein, edo nola.